Hoy vas a jauna eta bere lagunak etorri dira orain. Ilargia bakarrik dago, triste dago. Kaixo, Ilargi jauna? Kaixo, zer nahi duzue? Dantza egin nahi dugu. Katalinek festa bat egiten ari zinatela esan digu. Bai, baina galtza gorriak etorri dira eta dana joan egin dira. Zergatik? Galtza gorriak azarretu egin dira nik ez nielako festan gelditzen uzten. Lasai, guk harri magiko bat daukagu.